Iruditzen zaigu noski ongi, beste aldetik iruditzen zaigu baita ere, berandu ez da, 40 urte baino gehiago joan dira erorien nora eta Frankoan lurperatu zutenetik, eta atzo parlamentuan bertan onartu zen adierazpen instituzional bat, eta horre esaten zen, eta guk hori noski babestu dugu, 40 urte ez hori gertatu izan dela azkenean, golpe eta diktadura horren biktimentzako nolabiteko iraina ez da, urte luzez iraunduena, denbora gehiegi, eta egin beharreko gauz bat zen, eta beraz, hartu den erabakiarekin ongi iruditzen zaigu, eta atzo zuzen ere guk sinatuta adostu genuen adierazpen instituzional hartan, hori salatzen zen, eta aldi beren besten zen erabaki hura. Erorien arana eta hor dagoen monumentu horrekin da egin beharrekoa, honi noski hitz egin beharko da, atzo onartutako adierazpen horretan, esaten zen laugarren puntuan, hori eman bartzaioela nolabait beste esan nahi bat. Orduan, nik uste hor kontutan izan beharko dela elkarte memorialistek eta biktimek eta gizarteak ze esaten duen, ze aukera duen, baina beti ere horrek aldaketa bat barru eta horrek beste esan nahi bat izan beharko luke edozein mutan hartzen den aukera edozein denare. Orain baitaldeari iruditzen zaigu, zela garaia Franco erorien bailaratik ateratzea, azken finean ezin delako onartu alde batetik fascismoa goresten duen monumentu bat, eta bestetik 82 urte 40 demokrazia eman zenetik gehiegi delako Franco hortik ateratzeko. Baina pena ematen digu, edo larria iruditzen zaigu, dagoen frankismo soziologikoa oraindik, eta Kongresuan onartu izan den dekretu horretan ez da berez Franco genozida bat izateagatik ateratzen. Baizik eta hor ezin direlako egon gerratean hil ez ziren edo gerratearen ondorioz hil ez ziren pertsonak. Eta hala dio gainera dekretua, ez da Franco ere aipatzen, honegatik usten da hor Primo de Riveraren gorpua naiz eta golpista bat izan eta nazismoaren miresle bat, eta zentzu horretan uste dugu oraindik badagoela asko egiteko eta ezin direla halakorik onartu. Gainera, dekretu horren arabera, Nafarroako erorien kasuan, ezingo genuke esan Jurjo ez mola atera, golpistak izan ziren arren, ez zirelako gerratearen ondorioz, gerrate ere esatea, azken finean estatu kolpe bat izan zelako, ez zirelako horren ondorioz hil, baizik eta hegazkin istripu batean. Orduan, oraindik ere egun zuritzen jarraitzen da frankismoa. Bigai ezberdin planteiatzen didazu. Alde batetik Frankorena, ordua da. 82 urte pasatu dira, eta oraindik Franco, hor, Valle de los Caídos delakoan dago. Bere gorpua hor dago. Eta berandu bada ere, gu guztiz bat gatoz, Franco hortik ateratzeko erabakiarekin. Eta ezin dugu ulertu, ezin dugu onartu, ez dugu ulertzen, ez dugu onartzen, UPN erabaki hori dela eta abstenitzea. Joan zen egunean ikusi genuen UPNek Madrilen dituen bi diputatuen artean diferentziak zeudela. Alde batetikan Inigo Allik argi eta garbi esan zuen, bera behartuta hartu zuela abstenitzeko erabakia. Horrela esaten zuen, edo guk behintzat horrela ulertu dugu, bera alde zegoela, Franco ateratzearen alde zegoela. Argi dagoena da beste diputatua, Carlos Salvador, frankista hutsa dena, kontra egongo zela. Eta ze gertatu da UPNen, segurazki, nolabaiteko bakea euren artean lortzeko abstenitzea erabaki zuten. Penagarria, tamalgarria, zeren eta geroa bairen ustez, Franco, Valle de los Caídos delakotik ateratzea,
bete behar demokratiko minimo bat da, bete behar etiko minimo bat da. Franco han egotea, oraindik hainbat urte pasa ondoren han egotea, biktimekiko ikaragarrizko iraina da. Bueno, bueltatuko diren edo ez, ikusi marko da ez da, unik oraindik badukate esperantza hori horrela ez dela gertatuko, oso garbi dago horri guztiak izan duen eta dokan esan nahia, hainbeste urtetan, horren, nik espero dut berriz hor atzera pausurik ez gertatzea. Eta gero hor monumentaren inguruan badago eztabaida sozialea handi bat, jarrera ezberdina daude, alde batetik batzuk esaten dute eta hortan finkatuta da, horrek ez duela inongo aldaketari behar, gu beraz hortik oso urrutik gaude eta ez dugu hori noski ikusten. Beste mutur baten ere badago postura bat esaten duena ezinbestean nahita ez bota behar dela, eta gure ikuspegia da botatzea noski aukeretako bat dela, egon litezke behar bada beste batzuk eta gero gainera honek guztiak prozedura bat ere badauka, alegia botatzeko ere beharko litzateke aldez aurretik nolabaiteko proiektua, eta gu defenditzen eta zertzen ari garena da, eta udalen ere hori babestuta azaldu dugu. Egin behar dela nazioarteko ideialiak eta bat planteatuta dugu, alegia egin beharko litzatekela aukera bat eman, edozein proposamen planteatzeko, eta proposamen egin artean ere sartu diteke demolizioa eta botatzea noski, eta behin aukera guztia ezin den ikusita, eta proiektua zein izan litezken, prozedura administratiboa askatu, eta hartu beharreko erabaki hori hartu, jendearen parte hartzarekin batera, horren printzipioz garbi daukaguna da. Horrek beste esan nahi bat izan behar dula, ezin dela hori horrela mantendu, zerbait egin behar dela, izan daiteke botatzea edo izan daiteke beste esan nahi bat ematea, baina horretarako komuniko litzateke prozedura bat abiatzea, ideia jaso eta proiektu guztiak aztertuta, horren erabaki bat hartu denon artean. Iruditzen zaigu tamalgarria, lotxagarria, epaile batek esatea, Sanjurjo eta Mola gure hiriko bihotzean egotea ez dela simbolo bat, ez dela figura hauek egorestea, eta gainera ez duela memoria historikoaren legea urratzen. Zentzu horretan, eskatu diogu TSJ edo Tribunal Superior de Justizia auzitegi goreneko, Nafarroako auzitegi goreneko presidenteari parlamentura etortzeko, ikusiko dugu etorriko den ala ez, zen azken finean asko uste dute botere judiziala uki ezina dela, baina guk uste dugu benetako botere banaketa baldin badago egon behar duela ere boteren arteko kontrola. Eta zentzu horretan, botere legegilea, hau da gure kasuan gainera hiritarron ordezkari garen einean, azalpenak eskatu behar dizkiogu botere judizialari azaltzeko zergatik legea legearen espirituaren kontra aplikatzen duen. Guk uste dugu erabakia oso ongi hartuta zegoela, Mola ateratzea eta baita ere Sanjurjoren gorpuzki ateratzea, era berean oso ongi hartutako erabakia eta erabaki demokratiko, guztiz demokratikoa dela. Beraz, elitzaiguke inolako graziarik egingo eta pentsatzen dugu gainera bueltatzea Sanjurjoren gorpua Iruñera bueltatzea berriz ere biktimekiko ikaragarrizko iraina izango litzatekeela, onartezina. Eta eraikinari buruz, gure artean, ez gatoz bat, batzu botatzearen alde daude, beste batzu ez gaude botatzearen alde, nire iritzi, eta gero baik, talde bezala ez du erabaki bat hartu horri buruz, ikertzen ari gara, eztabaidatzen ari gara, nik uste dut, badirela politikan hainbat eta hainbat gauza alderdi politikoen edo erakunde politikoen barnean erabaki bat hartzeko beharra ez daukatenak, eta nik uste dut, momentu batean zerbait erabakiko dugu eta orduan esango dugu. Nik uste dut nire uste pertsonalean eraikin hori berrerabili daiteke beste gauza batzutarako. Ni ez dut uste eraikinak botatzeaz hemen gertatutakoa, hemen gertatutakoari agur esaten diogunik. Nik uste dut eraikinak mantendu behar direla, baina berinterpretatu. Eta esan nahi berri bat eman, hemen gertatu zena noski ahaztu gabe eta interpretazio berri bat eginik, interpretazio etiko eta demokratiko bat eginik. Ikusiko dugu, momentu honetan ez daukagu erabaki zehatzik. Zalantzari hobe oraindik badago egiteko.
uste dugu, azkeneko urteotan eta Nafarroan esate baterako desente aurreratu dela, gobernuaren aldaketarekin eta politikaren aldaketarekin urratxe gehiago eman direla, baina ni uste arlo horretan lehenan egiten edo zeinik galdetuta, esango dizu segurazki, oraindik ere gelditzen dela egiteko, badaudelako ikurrak, oraindik aurkitu gabeko jende eta hildako asko dagoelako, eta bereziki, golpe euro eta diktadura gorpuztu zuten ideiak ere, ikusten denez oraindik biziri daudelako han eta hemen. Orduan, egia, justizia eta erreparazioa nik uste oso eskaera partekatua dela, baina oraindik ere badago lan egiteko, eta nik uste hemen askok hortarako disposizioa daukagula, eta hurrengo urteetan ere nabaritu beharko litzatekeela. Uste dugu frankismoa zela Frankorekin hil, oraindik frankismo soziologikoa agerian geratu da eman diren egun hauetan eztabaidetan, eta oraindik ere askotan ikusten dugun legea eta demokrazia ulertzeko moduan. Orduan, guk uste dugu badagoela oraindik bai memoria historikoaren inguruan asko sakontzeko, azken finean errepublikanoen gorpuak oraindik atera gabe daudelako hainbat hilobi komunetatik, eta haien memoria oraindik dignifikatu gabe dago. Baina, hortaz aparte ere, jakin beharko genuke zergatik, Eliza eta estatuaren arteko harremana nolakoa den, monarkia zergatik ukiezina den, zergatik konstituzio honekin ezin den benetako demokrazia bat bermatu, hau da, ezin da erreferendumik egin ez herrien eskubidea eskaintzeko, erabakitzeko eskubidea eskaintzeko, nola monarkia edo republika bat nahi dugun hiritarroi galdetzeko, edo bai pentsionisten, feministen eta hainbat aldarrikapen inguruan konstituzioa aldatu ahal izateko. Orduan, oso demokrazia mugatua dugu eta askok uste dugu hori dela azken finean frankismoaren ondoren eman zen transizioan ezelako benetako demokrazia bat eraiki, baizik eta oraindik ere eraldaketa sakontzeko asko geratzen da. Justizia ez da sekulan eginatzat eman behar. Justizia oso prozesu zabal bada. Eta 36ko gerratearen inguruan, diktaduraren inguruan gertatu ziren injustizia guztiei aurre egiteko, egia, memoria, justizia eta erreparazioa behar da. Indarkeria ilegitimo eta injusto guztiekin, edo indarkeria ilegitimo eta guztiak direla eta gertatutako gauza eta gauza guztiei. Beraz, justizia ez da horrekin bukatzen, justizia egiteko egia, erreparazioa, beharrezkoak dira, baina hau esaten dudanean, indarkeria guztien biktimekiko esaten dut eta defendatzen dut esandakoa. Legegintzaldiari gelditzen zaio ikasturte bat, esan dezagun, eta gai asko dauzkagu eskortzen, baina horietako bat eta gure ikuspegiti behintzat garrantzitsua euskararen legearen aldaketa da. Horra abiatu zen Bildu bera bultzatuta batzorde berezi bat lanean ari da, ez du denok parte hartzen, PP eta UPN ez daude hor, baina besteak bai, eta oso konstiente gara zailtasun handi badaukagula horre lege berri bat egiteko, adostasun bat behar delako, baina aukera egon badago, eta hori dagoen bitartean behintzat guk eutxiko digu, eta momentu honetan oposizioko hiru alderdiek esan dute oso garbi, ez dutela urratxik eman nahi, alegia ofizialtasuna Nafarroa esan da olakorik ez dutela entzunere egin nahi, beste lagun artean berriz badago nolabaiteko aukera, nolabaitera iristeko, eta momentu honetan horretan ari garalean, guk behintzat gure proposamena mahai gainean jarriko ditugu, bestek ere espero dut horrela egitea, eta datozen hilabeteotan ikusiko da adostasun batera iristeko modua dagoen edo ez dagoen, eta kapazagaren batzorde berezi horrek daukan egiteko hori lortzeko alegia akordio programatikoan sartu gabe gelitu zitzaigun gai garrantzitsu hori euskararen lege berria
sartzeko. Eta horren, adostasunerako borondate politiko baldin badago, aukera egon badago, baina horrengo hilabetetan ikusiko dugu honek guztiak zer ematen duen, eta gu behintzat gure partetik behar den lan guzti ingo dugu, eta gure parte osoa jarriko dugu. Dakizuen bezala, orain bai taldeak proposatu die laukoteko alderdiei Nafarroan erregearen negozioak ikertzeko ikerketa batzorde bat eratzea. Zergatik, estatu mailan posible izan ez den batzordea hemen posible delako egitea, alde batetik ofizialki gustatu ala ez, erregea Nafarroako erregearen titulua ere baduelako, eta batez ere Nafarroan ez gaudelako PSOEren botoen menpe. Nafarroa da azken finean, estatu mailan PSOEren menpe ez dagoen komunitate edo herri bakarra, eta zentzu horretan uste dugu badugula ardura bat erregeak egin dituen negozio eta fraudeak. Horregatik ezin dugu ulertu zergatik ari diren aitzakiak ematen, bai Bildu, geroa, nola izquierda eskerra hain republikanoa dena, edo Bildu hemengo erakundeak beti babestu hemen dituena, guk uste dugu badugula hemen ardura bat batzorde hori aurrera ateratzeko eta behingoz subditoen mentalitatea alde batera uzteko. Badugu Nafarroan egiteko aukera, egin daiteke, badugu zilegitasuna gure erakundea, gure autogobernua defendatzeko, eta batez ere berdintasunez begiratzeko gainontzeko erakundei, baita erakunde gorenari edo jefe de estado delakoari bada ere. Asteburu hontan inkesta bat atera da, non argi eta garbi agertzen da aldaketaren indarrak hor gaudela, lortutakoa mantentzen dugula, eta gizartea, Nafar gizartea, pozik edo behintzat lasai dagoela aldaketa bultzatu dugun erakundeekin. Pozgarria da, baina era berean berri horrek, inkesta horrek, aldaketa lasaia, aldaketa sakona, mantentzera eta bultzatzera behartzen gaitu. Geroa baikook uste dugu, noski oso garrantzitsua dela guretzat, geroa bai geroz eta boto gehiago edo laguntza gizartearen gandik laguntza gehiago lortzea, baina guri benetan kezkatzen gaituena da aldaketa. Oso garrantzitsua da aldaketak aurrera egitea, eta horretarako datorren urteko hauteskundeetan geroa bai gehien gustatuko litzaiokeena litzateke ez 26 parlamentari, baizik eta hortik gora lortzea. Hori da gure erronka, horretan diharduko dugu, eta noski, geroa bairen aldetik, aldaketa lasaia, aldaketa sakona, aldaketa erresponsablea bultzatzen.